zabor bilketa, hondakin bilketa sistema aldatu danetik, alde batetik egiten dena da organikoa bakoitzak bere etxean kudeatzen du, konpostagailutan, baina organikoai konponbide oso bat emate aldea, erabaki genuen zen, konpostagailuaren konponbide beste batzuk erastea, horietako bat izan da txerriena. Zergatik jarritugun txerriak, herriko ostatua eta Eltxo elkarte gastronomikoko hondakin organikoa kudeatzeko. Bestalde batetik norbaitek noizbait etxean zabor hondakin organiko asko sortuko balu eta ez baldin badauka gogorik bere konpostagailuan botatzeko txerriei jaten emateko erabil dezake, beraz, emergentzigune bat bezala ere funtzionatzen dute txerriek halako kasuetan, eta azkenik, oilaskoak hiltzen diela, edo konejoak hiltzen diela, haien barrunbeekin, haien barrunbeen arazoari ere erantzuteko txerriak erabiltzen ditugu. Orduan sistema osagarria da txerriena. Txerriekin lortu nahi zena zen, konpostagailuekin eduki genitzakeen arazoei konponbidea ematea.